Oantxi hasi berri naiz lanian, eta dagoeneko hain naiz pentsatzen. No, ajun urrengo porrak mendira, oitxasoa, o mendira. Bueno, lurrei galdetuko jot. Lur, onge etorri azteko eta behin, zer moduz? Ondo. Oporrak ze, itxasuan, ala mendilan. Bueno, bila eken lehigez. Bila egin tia daude, bai, egia esan lurrek bila egiteitu, ez da? Zu alde batetik beste biltzezea. Bai. Egundoko eskalatzailea da, eta gaina patroia aldi berian, ez da? Bai, bueno, patroia izen nintzen, baina bai hori da, mendien sartun dira gabiz. Eta bueno, bai leike kombinau poliz bat hor. Menditxik hasi, zerdia burra gota, eroia, itxosora, freskotasune bile. Ezin, hobe, gaina beha elantxo bekuan izautzekoa, etxe gauzaiak guk, ez da? Bueno, lagunak, ingo deuna da ezautu lur nundik noa ibiltzean, eta aldi berian, prestatuko dugu ogitarteko bat, baina eundokua. Adi lagunak, saio, paregabia datorreta. Bueno, Lur, Uribarren, kontatu dugu, zergatik galagak itxaso eta guain mendila nahi murgilduta, zertan ibiltzeiz guain? Bueno, mendigidako tituluatan aman, eta egiz esan, zin nintzen nien, mendile nahiko juten, hor topan aman beste bide bat guztuko kina bala, ez da? Eta, bueno, gaur egun hor nabilanin, eta egiz esan, alde batetik bestera geratu barik, posik. Gustoa, tontorrez batetik bestea, eta itxasoko denbora uste aldek pixkat. Itxasu ikustu guztat, ikusti, eta gaur egun estropa ikustu da ikustatea, azte, bai. Bueno, elkarrekin ingo deuna da eundoko ogitartekoa ikusiko zue, osagai mordo batekin, eta gero edari eder bat, mangoak ininda. Adi lagunak, saio paregabi da horretan. Bueno, lagunak eta Lur, garatuko izuet pausuz nundik nuen biliko gehan, ogitarteko egiteko garaia, bale? Ogitarteko egiteko, ingo deuna da, lehen da bizi, hemen dakau bularrak, eta espezia mordoa otako jo. Jengibre hautza dakau, kominua, piper zurila, baitare kurkuma, piper gorri keetua, eta baratzuri hautza. Ingo deuna da, bularretan ondo eman, film plastikoan bilduko deu, hementxe, bilduko deu, eta ingo deuna da, ostutzen jarri. Zergatikan? Hotza da honian, kongeladoretik ateako deu, eta ingo deuna da, moztu aldeun finena. Zergatikan? Nahi deulako gero, oliasko hori salteatu, gure ogitartekoan sartzeko. Bale? Hori, lehendabiziko oinarria. Eta ogitartekoan ze sartuko deu? Bueno, hemen dakaun siapiakin, limoiakin, eta arrautzakin, maionesa bat ingo deu. Hola, xamurra, xamurtasuna emateko. Bale, gero hemen dakau tipula moriakin, ingo deuna da erregozi, txukun jarri, eta potxa inda denean, hori ere, ogitartekoan barruan sartuko jo. Irugilarrare badakau, ondo tostatu eta berruan kurruskari pixka topatzeko, eta gazta urdina, eta gazta lontxetan ebai sartuko dio, eta nola ez, piper pixkate bai. Eta honekin ningo jau, eundoko ogitartekoa. Oie, mendia juteko aproposa, bale? Igual hobeto gueltako, ez da? Bueno, eta gero ingo deuna da, hemen dakau, esnia, esne gaina, azukre beltza, mangua zurituko deu, berrinduko deu esne gain eta esneekin, azukre pixkatekin, eta edari bezala jarriko dugu onduan, lagungarri. Ados? Ondo. Bueno, ni ingo jatena azteko eta behin bularra hoi espezia hoedanak bota, eta plastikoan jarri, eta izostea sartuko dugu. Bale, eta besta aldein behar deuna da, behitu, adibidez, tipula more hau, inbertsio unaek. Zutoina gendu, txortena, eta horren dabiziko geruza, eta Juliana moztuko zu, bale? Venga. Eta geho, potxatzen jarriko dugu, bale? Eta aldi berian, mingaina ematen egon behar geha, bale, Lur? Bale. Bueno, konta iguk, esan dek, atea eguala titulua mendikua ez da? Bai, atan aman oin urte. Bai. Eta, bueno, suertez, lana nahiko jarraitzen dukin aman, eta, bueno, oin horregabiz, buru belarri horretan. Ze titulu atea guan mendian ibiltzeko? Mendi erdikue. Mendi erdikue, zer hori zehazki, a ber, kontatu, ze titulu mota daude mendian ibiltzeko? Media montaña, dau, tede bata, dala senderismokue, tede bi eta gero altakue. Vale. Orduen, bueno, erdibidekua, hartu. Bai, bueno, gureko naban atara altakue ez, baina egidezan 5 urte
bost urte behar dira, biriz gutxi gora bera, bai, azkenin da unibertsitateko... Bai, ziklo bat ateatzea, unibertsitateko titulu bat ateatzea bezala, ez da? Eta bueno, claro, gero eskatzen da bena da, atara, telebide, gero eskaladakue goi mailakorako, Eta egidezan, lanin nazi eta astile ez deukot guztako azten ataratiez, azkenin horretan gabize bai eskalatzen dago gezinien kanpora. Bueno, titulu honekin bai, posi nabil, eta torri gabiz. Eta gero etorrikoa gerokoa. Hori da. Denboa pixa gehiago akasunien ikasteko berriro, ez da? Hori da. Ondo. Bueno, eta titulu hau bateaek, eta zertan ibiltzen mendian? Ni autonomo moduen nabil. Bai. Dekot, jarrite lurbide izena, izen komertziala. Nola lurbide? Lurbide, bai, izen joku badego hor, ez da? Vale, lur ire izena, eta bidia, bai, laguntze joken bidia, alegia, ez da? Hori da. Eta, bueno, zinintzen bildur askoa segir esan, eta bueno, betiko lehen, ez da, azkainen proiektu barri bat jartzen zuen martxan, beldurrega zauz, eta ez dakit zelan jungo ban. Baina, bueno, egin esan oso posinabil, eta buruko mina askoaz. Baina, bueno. Noiz hasiaiz historia honekin? Zema denbora zuaz, ja? 2008an junitzen lehenengo bidar, Alesekin, Alesen... Ale txikonekin? Bai. Ez izan makalasi, Ez, bueno, praktika berakin inaba zen. Bale. Bai, egile zen. Osa, titulantzakore bai praktikak bertzian, eta Alesekin nintzen ditun. Hori da. Ordu asko eskatzen dabez, eta bueno, hori aukerien mosten berak, eta berakin junitzen. Eta gerosti badin Hoi, benetako praktikak dira, Alesekin buru belarri, ez da? Trekin bat, Trekin bat. Bale. Bai, izen zan... Zenun espedizio horietako... Gero geratu ginen, espedizioen, bai. Baina praktika trekin nien. Vale. Zer da zehazki trekin bat, adibidez? Trekin bada... azkenien oinez, ein eta zailtasun gitzi dekon, ibilbida teitien mendizen zier, ez? Hori da, trekin bat. Vale, eta esan duzu trekin hori indagero, espedizioan geratu zinala? Bai, aukeri emozten, eta, bueno, justo izen zen, ama blaneko lehenengo neguko espedizio bat, eta gero bere estela jungien. Eta, bueno, aukeri hori emozten, da egire zen, kristolako bori, zabaldu dazte mundu barri bat, eta argi bukinaban norti gure nabala bota. Eta, ideia horrekin junitzen, ni junitzen esan nuan geho ja ber gehiateaten, o ni pentsatzea lehen hori mendian ibilitakoa izango zela, ez da? Bai, ez. Guazkanin, elantxo ben bizitxe beti biligara itxosoko jolasakin eta mendin. Eta bueno, Alesekin juna horretik, arraunekin eman itxite, ustot 3-4 denboraldi. Utzita baukiguan. Bai, iragen eman, eta tempora horretan ibilitzen eskalatzen, nahiko fuerte, bai. Vale. Eta, bueno, denpora hortan oso argi eukin eman zebien nahi nagoen hartun, ezta? Eta, bueno, azinitzen ikasketakin, eta holan bukatu nagoen. Alesekin ara juten, eta ja jartzen ez, eukin eman esperientzio, apur bat lan moduen hartzen. Eta nola egiten de kanbilo hori, itxasuan jaiota, itxaso onduan, eta errebente ire lanbidia ia menditontorretan bilakatu dek, ez da? Bai, bueno, azkenien, ez dakit, da leku bat, topa hotena, nik guztien amien leku bada, zuk guztu de surfe itxasura, ez da? Bai, itxas gizona nauni, itxas gizona, bai. Dazkanin itxosuk emototxu gauza bat, eta mendilepe bai, orduan, bueno, nik guztu ala leku bat, bai, itxosu bai mendile, lasai nabiena, guztoko nabiela, eta, bueno, gero azkenien, beti da berronka bat hor, ez? Joku hor dau, jakin mendilen ibiltzen, itxosuen modure, oso garrantzitsue jun aurretik, ikusi ze metodo atorren, nora jun, nora ez jun, ez? Ikusten horri itxasuak eta hiri beti patroi izateko disziplina horrek asko lagunduko zin mendilan, ez da? Bai, egitezen nire arraunek asko mondozt. Gero inabilen lan egiteko, gentiaz, ez? Ukitzeko lako komunikazio on bat, eta zelan egin berba oin trekar bakoitzari edo lehen arraunari bakoitzari eta oso garrantzitsua da, ez? Eta bai, egia esan arraunek emostela... Hor gaina patroilanak dia horiek, ez da? Patroia izan da, hor patroia beti zuzentzen naidek, ez da taldia, eta guen hortan ibiltzea iz. Hori da, bai, azken nien zudeko zu estrategi bat... Ego estrategia da burun, baina igual, itxosun adibidez, estropada bat egiteko, igual aldatzen da metu derrepente, orduen, erabaki hartzen da mena zuzara. Eta mendin bardine da, mendin
zauz eta mendizabizenien zugaz da bizendanak zure esku dauz. Orduen, seguridade erratizue asko zagindu bida eta zera arrizgau bihar, ezer. Ona. Bueno, lagunak, hementxe, hitzen daitzen eta lehen da biziko urratzak eman ditugu. Indeuna da, oilaskua ondo ontzen jarri, ingo deuna da esan dizuten bezala izozgailuan sartuko deu, gogortzeko gero aldeun finena mosteko, bale? Hemen, tipulai botako jauna da, olio txorrota txiki bat, bale? Goxatzen juteko, eta esan bezala ingo deuna da, lehen da biziko erreportaian bila jungo gea. Kabian deitzen da, eta kabian take away, eta ikusiko zu, etxea amateko gauza, eharrak ititu, kalian jateko ere bai, guazen ikustea. Kaixo, egunon, Joseba eta Kuadrilla. Jaione eta Irnezulaika gara, eta gaur getari datorri zarete, zuei kabian take away aurkezteko. Ongi etorri. Kabian take away maiatzen 17an zabaldu genuen, proiektu hau nire izpa Jaione eta neria da. Oso pertsona ekintzailea naiz, asko gustatzen zait proiektu ezberdinak sortzea, ni jatorriz turismo munduan ibili naiz gehien bat, eta hemen hasiera batean lagun batek eraman bertzun proiektu hau, oso arazoi bategatik erori gintzen, eta horren esan genuen, guk jarraituko dugu. Eta horren izan da, prozesu bat, bidea inez, aldapa gora eta beruntz, eta oso gustora gaude emaitzarekin. Proiektu honen sarrera utxetik sortu da, eta bideko emaitza aberasgarrena izan da sortu dugun hornitzaile eta kolaborazio sarea bertako eta gertuko ekintzaile ezberdinekin, 300 bat K, Leitzako marka bat da, Perurena izena du, Maite Perurena, berak sortua da, eta hau da, arrejasotzailean oinarritutako txalekoan abituta, lortu dute, arakinen mantalan adaptazioa egitea, eta horren lanerako sortu dute produktu oso resistente polit eta komodo bat sortzea. Getarian eskaintza justu ez dago, eta oso ekintza interesgarri egiten zaigu denontzat aukera zuzeniak zabaltzeko, bai etxera, hondartzara, mendira, jatekoa askar, ona eta goxu eramateko. Kokapena ezin jobia da, kale hau munduko txoko ezberdinetako eta bertako jende askok goxatzen du, eta gu bertan gaude eskaintza berri bat emateko. Kabian take awayk eskaintza zabal bat du, ikusi dezakezuenez, dauzkagu bokadillo ezberdinak, sandwichak, wrapak, entxaladak, lasaña, hot dogak, dena prest dago, minutu eskar batean disfrutatu alizateko. Eta alden ninean bertako produktuekin egin da, baina toke diferente batekin. Bokadiletan aukera naiz eta zaila izan, bat aukeratzekotan elkano aukeratuko gunuke, bertako produktuekin egina daulako eta herriko seme ospetsu batei izena jarri diogulako, eta gero baitare ditugu hot dogak, baitare bertako produktuekin egin da, baina toke berezi batekin, eta baitare umientzako oso gokia dana trikin izeneko sandwich bat. Bada jamon jor eta gazta, baina labetik gratinatu berri ateratzen da eta oso goxoa dago. Kasatxo bat ematen diogu aurrai, margotxo batzuekin, trikinia, ura, helatua, eta askar, goxo eta bertakoa bazkaltzeko, aukera ezin hobea eskaintzen dugu, 8 euroan truke. Hau txikia ditugu, eta orduan kanpora jutian faltan botatzen dugun produktu bat da, eta umia gustora baldin badaude gurasoak ere bai. Orduan, denok irabazten dugu. Momentu honetan kabian take awayko sukaldian gaude, nire lankide Ilias eta ni, eta orain erakutsiko dizuegu gaurko proposamena zein den, eta elkano gitartekoa aurkeztuko dizuegu. Orduan, gitarteko egiteko, ogia zabaldu, gure saltza berezia bi aldetan jarri. Elkano gitartekoa Getaiko produktuetan da, Getaiko izarretan oinarritutako produktu bat da. Bertako atunakin, da bertako antxuakin egiten da, eta toke bizigarri batzu jarri izkugu, zaporia ezin hobea izateko. Tomate errodajatxo batzu jarri, atuna gainean, gure oinarrian, zerbitzu askar bat ematea dago, baina kalitatezko produktuekin eta aldanean bertako produktuekin. Horretarako labe askar bat daukagu, produktuak momentu eta temperatura egokian goxatzeko ateratzeko. Antxoa eta piperra jartzen ditugu. Besoren perfila oso ezberdina da eta anitza, bai bertakoak, atzerritarrak eta goxamen bat da, harreman hori sortzea eta gure altxorrak atzerritarrei irakustea. Gure beste gainontzeko gitartekoen izenak esplikatuko dizuik zizkue, eta bat da Mia, eta dauin da txerria, bacon, gazta eta pepinilloarekin. Beste bat da San Anton, Getaiko arratoiai omenaldi eginez,
eta bertan da oilaskoa vegetalarekin, eta izen original moda daukagu trikinia. Eta ogitartekoa prest egongo zen. Beno, Joseba, amaierara iritsi gara, hauxe da gure Elkano proposamena, eta gonbidatuta zaudete Getari Antiku behira etortzea nahi dezutenea. Mila esker, eta nahi dezuten arte. Hau pairukote eta gora zuen ogitartekuak. Ai, ama, Elkano ogitartekua, ze gauza beharra. Pasatu behar nahi zortikan jatea, gaina hortxe behian zaudete, Getaian hortxe, para geharrian, bainito bat eman, eta eundoko ogitartekoa jan. Besarka behar bat, eta jarraitu horrela, goxatzen, eta goxatu arazten. Gogorian jarraitu behar dugu. Mentxe, tipula betu goxatzen dakau, indeuna da bularrak izosten sartu, gero ateako ditugu moztu eta plantxati pasatzeko, sartzeti pasatzeko, eta junbergea gainuntzeko osagaiak iten. Beitu, adibes, irugi jarronei, lur, ingo ziouna, nahi gustatzen zaitek, izkina gola, ondo prekituta zikenean gorrantxea gelditzen, baina bueno, ogitartian barruan sartzeko, egia esan ondo dotek kentzia. Hor, ingo jaunadek, iriki, hartzen dek puntilla txikila, horrela, eta egiten diok, hemendikan, bastarretikan, eta gogor puntxo hau kenduko zio, bale? Bale. Ingo ja probatu, ingoek, ez da? Pudiatuko, Bai. Vale. Oso ondo. Igaina labana eta tokatuko zaizu hor mendila moitzia, ez da? Bueno, eso zer, bai. Motxilan beti, haman berda labana, ez da? Beti, ondo. Lur, eta kontatu igu, lurbiderekin, ze motatako bidaiak, nundi noa ibilizea bidez udaran, da nundi noa ibiliko zegoen udazkenian? Ze motatako jendek topatzeu zurekin, onola alda zuekin elkarlan hauin? Udan adibidez, udazieran ibilinaz Euskal Herritxek, gorbe aldetik asko, urdai biosfera dipe bai, hemen Gipuzko aldetik aiako harrizetan, eta, abuzturu arte Euskal Herriko gaztikin edo taldikin. Eta gero, udalekuak eta olako histori prepauta? Bai, hartzo dut ez, bai. Udaleku ibiltarizek, eta baitxe ereinon daruetez udalekuke antolatzen, 3 urte, gazte bardinekin, eta egin esan gustora. Gustora, azken mulguanko gazte jendia, hankak eta gorrak aldazke, tabletak eman bertzaile bidian, inbertzaile. Ez, egin esan urten aurretik beti dauz protesta, baina gero azte zela martxan eta gustora, bai. Zen launekin jutezea gutxi gora, bera? Segun taldi eta segun zerri, baina normalien 12 gora ja beste gide bat etortzen da nigaz. Oso talde murriztuak izaten dira, ez zela 50 gaztekin edo, ez da? Ez, momentu ez da suertau, eta etolan gustora nahi. Vale. Eta, hori udako txampak, esan desun bezala, gero adibidez, beste motatako gideak dituzu. Guzturu arte ibilina, zautxutena, hemen inguruen Euskal Herritxek, eta gero, bai Marruekos aldera, bai Atlasera, eta Marruekosen bai dala leku bat, 2 orduko hegazkin hartunde, 2 ordu terdi, kultura aldaketa bat haundile. Eta, egin esan jenti oso gustora juten dara, eta hor bai jolazten dugu gainera, bai menditxik ibili, 4.000 metrotako tontorrak ikutu, eta gero juten gara, Zaguira aldera edo kostaldera, eta bukatzeko baitxoso. Zaguira, handikan ibili, nahiz ni, hemendikan kotxen junda areaino. Leku politxe. Leku eharra, parega dira. Eta zezan behar nizuna, adibidez hauek, zuk antolatzen dituzu eta egite dituzu como a la carta, esatia dakaun bezala, edo zuk ja antolatzen duzu bidaia eta jendia apuntatu itea, o nola kudeatzen zu hau? Ez, erabiletara. Adibidez, adibidez, jendia gazten niaz kontaktuen, eta gehiena gainera, Agosagoko konexio izen da onduen juniaztena, batzuk etorri da niaz gentie behin dau berba, eta gero etorri da... Eta gustora gelditu dira, eta errepikatu du, beste batzu ikasu ditu, beste batzu esan. Eta normalien, segun zeitzeko adibidez, alakarta ditu da bestela, Nepalen eta ja dekota segun ze trekin, edo Pakistanen eta, ja nahiko bidiratu dezeintzuken, eta nik eitxotena nire Instagramen eta lan publikau, ze trekin nengo goten, da jenti doia apuntaten. Ona. Eta horiek zeizateituk, adibidez, nivel guztitako trekin motak inten dituk, o segun taldia, zein datorren, zu moldatu altzea edo zer
niveleta? Zaiatzen az moldatzen, baina, karo, hor da gauzari gatzen, ez? Bai, taldia horrekatuta egon behar du, ez da? Hori da, eta deitxo txun jentik, ez dakizu zelaku dan. Jente asko deitxo txun telefonoz bai, eta ni ez dakiz zein dila, eta dakiz baina. Hori da, erazki oinez da inozu, ostras, igual, egon ez dakizena metrotan, junto eukaleko tontortxo batera 4.000 metro deko zena, da gero ikustezu, hau ez da ebilini. Arnaz ez duka, tipua, no? Bai, edo gitxi bigitxe dau, eta hor datoz arazuek, ez da? Orduan horre bai buru haustik eukitxo guzgu. Eta orduan hor garrantzitsuak ikostekit, galdereketak eta nola iten ditu gori ondo kudeatzeko. Hori telefonoko lehenko deile adiazte zara, jentia apur bat estudiatzen, bai, garrantzitsua gainera. Claro, garrantzitsua da, jakiteko, no? Haino eman zein nola antolatu bidaia, ez da, zenbateko... Bai, segun zetrekin nan, daruzu taldie, ez dakit, 6 pertsona arteko talde bat, bestelan errezabe bada, aldo zuen pertsona gehiago beste talde bat, hori ja azkenin da hori. Segun zeitzen zen. Eta ere bai, adibidez ibilbide hauek, aldia izan egun pasa, asteburu pasa, aste guztia, nola izateituk? Bai. Era guztitakoak daude ere bai? Era guztiak, izen leik ez, familientzako, txikilekin da juteko adibidez, beste pertsona batzuntzako asko da bizen mendien, eta nahi dugu behin, egun baten, hau, eta ostras, emaz abizi, hau. Ondo bada bizen, eilike hori ala karta. Eta bestela, eskaintzen dena, edo karteletan jartzen dena, ez? Instagramen da, norbera daki, ez? Baskontzako erronka bat izeten da. Jente asko bat dora dibidez Marruekosera edo Nepalera, eta ez da belako igon 3.000 gora. Eta, joder, gut erronka batein, da kultura aldaketa batein, eta, hori da, ez da, danoko guz erronka batzuk, eta lan izeten da. Eta burutzeko, jende aditua ideitu bidar zaio, gauzako beto ateazteko, bai. Garrantzitsua. Eta esan behar nizun, olako kultura aldaketak, elikadura aldaketak, horre, jende azkenian igual, ni bakit, adibidez, Marrokos aldea eta jute zeanean, espeziakin da bestiak, eta hor jakiekin ebai, kontuz, kudeatzen dituzuzuk, edo hori nola itetezu? Da beste hau bat asko kosteazten eurekin, ez? Eurek ulertzi ezelan, espeziek eta bai pikanti eta mendilen ez dizela honak, ze adibidez treker bateri edo niri, edo nori, ez? Estomagoko... Pirrilera batzartzen zaik eta... Marron. Marron. Ze azkenin taldeko rimu galtzen da, berak indarra galtzen dauz, hori geratu emide hori pirleri edo gomiltxuko aztema da pertsona bat. Eta, claro, etxetik urrila zabez, ondo, baina Nepalen edo Marruekos edo pasabezkero da marron. Eta hor nahikoa dibiltzen gara, bai uren temakin eta bai. Zer eran, garbi eran, ez da? Ez erozein pututatik hartu urak, eta... Ure potabiliza, eta, bai horre hau zakar egizten diz. Eta adibidez, ietzako Nepal oso berezia, ez da? Gauza asko emandizik, ez da? Bai, Nepal nazkanin da, mendizale bat entzako ala meka, ez? Eta, egitezan, lehenengo bidar junintzen herrialde aretara, enamora benintzen, hango kulturaz, hango gentiaz. Egitezan, hango gentik, gauzak itxideko, eta danan boten txu. Eta, hango biazgu, ez da, ni beti dino, Amerikarran moduko arela, ez? Gogi ezara... trekinek eitzen eskala baten, baina ez dago ikusten hango kulturi eta behin junezkero ez da zu balorate, baina, egitezan, nahiko murgilduten hoia bertako kulturiaz, eta, bebai dekot, laguntza motentzat zerpa txiki bateri, eta egitezan, bai. Eta umetxoa da dotatuta dakakan? Bai. Ze ona, nola izen nahi? Lakpa. Lakpa zerpa, bai. Vale. Zenbat urte dazka gaztetxuak? 11 urtetarako, bai, 8 urtekin ezautu naban. Eta, egitezan, politxe, nik ez naban sekule esango, ez? Tengo nadanik apadrena laguntza emon txiki bateri, eta, Eta nola izan dekori? Adibidez beak bere familia daka, bere guraso dazka, eta zu bere gurasoi laguntze jozu, o nola kudeatzen deka? Ez, han... Ez dik erreza izan bihar, ez da? Ez erreza ez. Han bera makaluko baiarako da. Zerpak askanin da, ekialdeko etnia bada, eta... honitxan anitzen lan bat, Sos Himalaian dago. Eta, Sos Himalaiako zuzendari jendetzien honitzen, Minman etxien, Iñaki Ochoa dozan zerpi esana. Eta, lau egon itzen behan etxin, eta umetxu denbora guzti gure albun, laguntzen dozkun portea aten da. Nik uste nahan, berane loaren bateo, zala. Eta, kontauztei Minmak historie, zelan, bera usokuen ume txikile zala, usokuen aita,
elak panaita hilen zala, eta ama eskapa oin jakon, oin 6 urte, eta bakarri geratu zanan. Orduan, bueno, situazio hori ikusitxe, erabaki. Esan, hausoko ume bat, Bai. Erabaki genuen laguntzi emoti, eta lehenengo izen zan, edukazio emoti, eta eskola baten hasi zan, bueno, gaur egun hori. Inglés itzen da berba, naz beraz komunikau, eta goza politxe. 6 kuntzatan komunikatzeiz behakin. Haun inglés. Lehen nezinaban, lehen gatza. Lehen minman bitxarte, zeitzeman tradukzinuen Nepal hizkuntzara, eta beste lehen ezinaban. Ja, bueno, inglesa ikasi dau, eta... Bai. Zenbat bider juntzea area, ja? Pasan urtean 6 hilabete gona zan, baina... Hemen baino gehiago jai. Bai. Baskotan junaz. 8 bederatzi bulo jundetu horri modotez. Eta beti denboraldi luzea gelditzea izan. Hori da. Bai. Eta noiz dekan denboraldi ona juteko, zeatikan, ja, Alex Txikonen laguna izan da, ja, etzekian neguan jutea izen, udan jutea izen, o noiz jutea izen. Sales baki ez da, neguko gizona da, eta neguro daban. Bueno, azkenien trekinentzako denboraldi ona da, bai, martxua pirile, maiatzerako ja sartzen dit monzoiek biz, neurite potentik etazten di, eta gero barrio hasten da, irailin urrizen, barriro beste temporadatxo bat olan. Eta nion berreituko berarri, eta... Bai, han ibiltzen gara. Bueno, launak, hemen txe, ikusezue irugi jarra itxura hartu duen, ia, zua batian jarri eta horkungo diak urruskara iten, behiture bai piperrak, goxatzen, tipula, bai? Falta zaiguna da geho gitartekoa ireki, danetik sartu, maionezain, eta edari jain behar deu manguana. Jungo gana da bitartian leitzaino, ikusiko zuen bertan, ze kastako emakumia dakaun, eundoko gaztak iten. Guazen esautzea. Kaixo Joseba, bueno, eguerdiro ikusten zaitugu, Bazkal ordun. Ni Gotzone Sestorai naiz, eta Leitzako Gorriztara nauzoko Gorritz baserrian gaude. Eta gaur erakutsiko dizkitzuegu lehenbizi hartaldea eta ondoren gaztandegia. Arditan hasi ginen, ontatik bizitzen nolabait ere esateko, duela 33 bat urte izanen die. Europar Batasunen sartu ginen garaien, ordun gure etxen ginuzen esnetako behiek, esnea saltzen ginun, txekorrak izentzen ginu zen, eta txerriale batzuk ere baginu zen, eta ardiale batzuk. Baina momentu horretan, kuotan gaiakin, eta zegoan garbi nundik nora jokozun gauzak, horre konbertsio fuerte bat gertatu zen gure inguru guztiontan, eta guk erabaki ginun, behiak alde batera uztea, eta ardikin astea. Ama hartzaia zen, gazta izugarri goxoa iten zuen, momentu hortan gainera nire anaia nekazaritza ikasketa bukatzen ari zen, eta erabaki zuten hartzantzan zentratzea. Eta lehenbizi artegia inginun, eta artegin ondoren gaztategie. Orduan jabadara matzagu 30 bat urte gaztaiken, Gorritz izen komertzialarekin ezaguna dena, eta hortan ariga momentu honetan. Ardi hauek latxa arrazakoak dira, gure mendietako arraza da. Hemen Nafarroan badaude gehiago, badago Rasa Navarra ere, eta gero Sasi ardia ere hemen ingurun badugu, baina esnetarako egokie hau da, ardi latxa. Hauek gainera gure kasun, da iparraldetik, hau da Ainoa eta inguru horretatik karritako ardi raza bat. Larrea maite dute, larrean eta aire libren ibiltzea, eta momentu honetan gaude, Usategieta izeneko paraje batetan. Gu ardi jazten hastenga gutxi gora bera abendun. Eta lehenbiziko hilabeteetan etxe inguruko belatxoatan erabiltzen ditugu. Baina ja etxe ondoko belatxoak utzita dauzku belarra azteko, negureko belarra itxeko, mendialdeko larretara eramaten ditugu. Hau da, ja mendialdera dagoen larre bat. Eta ja uzten diogunen kanpainari inguruko larretan erabiltzen dugu. Guk gora ez ditugu eramaten. Hemen ingurun nahiko larre bat daukulako.
Guk itxeu gazta mota bakar bat, eta da Idiazabal gazta naturala. Aurten gazta asko itxen nahi ga. Belarra ugari etorri da, ja hilbeltzetik esan genezake kanpoan ibiltzeko aukera izan dugula, elurrik ez dolako ja itxen ere. Eta horrek aukera ematen doba ardie kanpoan larratzeko. Eta noski, kanpoko belarra eotxekin, kalidaden ere nabaritu iten da. Orain moldeatzen, ari ga. Aurre prentsatua indugu eta orain ari ga, forma ematen, moldeatzen. Hau hartzen dugu eta sartzen dugu moldetan. Zumitzak, zumitzak dira. Gure betiko izkeran. 6 ordu pasata gero, aterako eta ja gauen gatzuretan, gazikutxan, sartuko. Eta hor pisun arabera, eukiko dugu ordu batzuk, gatza hartzen. Gazta saltzeu etxetik, gero ostiralero ere leitzeko plazan badugu puesto bat, merkatu txiki bat izaten da. Eta hortaz gainera inguruko dendetan, bai Leitza, Goizueta, Lekunberrin, eta Iruña eta Donostin ere baditugu denda gutxi batzu. Hauxe duzue, guk hemen iten dugu lan guztiaren azken emaitza. Gorritz gazta bezala ezaguna da inguruan, esan bezala, Leitzeko Gorriztaran auzoko Gorritz baserrian aurkitu gaitzakezue, eta gure etxeko atek beti irekita daude. Bai bisitatzeko, gure ingurue eta gure laniteko modue ezagutzeko, eta baita ere, iten dugun gazta goixo hau dastatzeko. Beraz, gonbidatuta zaudete, nahi duzuenean etortzeko, eta besterik gabe, eskerrik asko, eta ongi izan, Joseba! Aupa gotzone, gora zuen landa, zuen animalik, eta ze paraje harrian zaudeten. Gora deitza, ai ama, ze gauza erra, Olako gaztak, eskerrik asko iteatikan, bestela ze jango genungu danok. Mila esker. Gazta iten ibiltzezaten guztioi, eta zuri, zesanik ez, gotzone, gurian jarraitu behar dugu. Bueno, bezarka da handi bat, eta gurian jarraitzeko, ia dana kudeatuta dakau, nik inbiarretena hemen ogitarteko antzako, da maionesa prestatu. Arrautza, limoi pixkat, eta siapiakin. Honekin, olio pixkat, eta gatzakin, ingoetena da maionesa prestatu. Eta beste aldezuk edaria, mangoan edaria prestatuko zu, bale? Mangoa garbitu, zuritu, nahezu... Zengo da, azalak endu bakarrik? Bai, nabek azalak endu, badak imango ezurran undakan handila, hola, zapala. Keska? Bale, laguntuko ez, bazkentuko ditu. Hone dakana da, baitu, ikustezu mangoa nola da, ez da, emendikan zabalo eta emendikan iztuo. Hone daka ezur bat oso handila eta zapala, holakua. Orduan, junbi hartzeana da, hemen, baitu, erdi niten badeu, ezurra jotzen dugu. Orduan, albo batak egiten dut pixkat, taka, eta ikustek, hemen geratzen zaigu. Beste aldiak pixkat antzeko hain, bale? Eta gero honei, baitu, aldezu atea, aldezu, ja, geho, zuritu, eta hemen ja dana mamila da, bale? Mamila geho, pusketetan honea sartu, bale? Eta geho beste aldiakin hemen, berdin egin, bale? Geho botako da bazukre pixkat, ez gaina, itxi, buelta eman, eta berrindu ingo dugu dana, bale? Eta ni esan bezala, maionesakin hasiko naiz. Bueno, hemen mendilla gora mendilla bere ibiliga, itxasu ere aipatu dugu, baino itzein gutxi behataz. Eta urte asko ibilitako basea, ez da? Arraunian zehazki patroi bezala, ez da? Bai, gizezan, azkanin txikitetik. Txikitatik, zen bat urtekin hasi zinan hor, arraunian? Lantxo ben, bateletan da, 8-9 urtea, zerrez. 8-9 urtekin, Bai. Osea, ume bat zinala, alegia. Ume bat, azkanin elantxo belako herri baten, guk eltzen ginen eskolatik eta enbotozku ezen bokadik eta juten ginen jolasten, portura arraunle kartela jolasten. Eta, bueno, gero hasi ginen estropadak eta itxen, eta enpori pasabala, azkanin, lehen arraun behitzen ahan, infantiletan, alebinetan. Beti etxea patroi izan, arraunlari ere izan zea orduan. Bai, baina hori txikitzen. Orduan, ze paso esan? Txikila gatu zitzala. Hori, izaten nintzen kuadriako txikilena, eta... patroi honena. Eta erdi bizkorrena, eta ipindoztien patroi, eta azkenin,
oso gazte bai hasi nintzen, beste nagoziekin patroi egiten, Vale. eta 2000, urtekin eukin baina lehen gaukeri elantxo barkotekin traineruko lehen estropa digitie. Onda. Eta bueno, hortik irurte dara, 16 urtekin ja junitzen Urdaibaire. Jope. Kriston suerte eukin eman, Ja, bai. fitxaje, Bai, bueno, elantxoeko batzuk begon zinan arraunin, eta ni beti dinot, kriston suerte eukin abala, olako talde baten sartzen, ez? Horra zin nintzen, ikasten, de hecho, Ana Zirarego eta Lujanbio izen zin lehen patroiek, ez? Juan Lujanbio. Eta, bueno, nitzako izen zen hore bat, eurekin ikasten azti, eta, bueno, egon nintzen, bai 2004-tik, 2006 Urdaibaien, gero egon nintzen zei dute beste bi urte Zermanda Portugaleten, Vale. Barri Urdaibai, 2012 arte, eta gero 2013 Portugaleta izperro dinda nintzen, eta gero ja erabakin eman barraun iztiez, hori, urte asko eta gero patroi modun tentsina asko pasaten guz, gozie pilo bat, eta gozie gogorra da. Mendilen ez da inbeste goze pasatzen. Bebai. Bebai, Bebai bat desberdina da. Desberdina da. Mendilen igual esteko zu gozerik eta esteko zu janai. Claro. Baina hemen janari eukin da ezin jan hori Hemen gogorra da. edan agun laguna potea zen, mesia eta hi ezin jan, Hori gogorra da. Ai, la leche. Eta bueno, hori izen zan. Eta, nola, pentsatu zenun ustia, o... Bai, apur bat ez. Honaz nire bai arraunin eta aparte 12 urte honaz fabrika baten belanin. Vale. Sartzen duzen ordu pila bat, orduan, ez gano egitzen itzako temporadaz, que bapes. Claro. Orduan, bueno, izen zan momentu bat, bierna bala geldialdi bat, eta hor, egon nintzen 2013-tik praktikamente 2018 arte arrauna itxite, bai jarraitzen, eta, bueno, mendin murgildute nahiko potente. Eta horra zinintzen ja, mendizeri kristolako gogu hartzen, eta 2018 heldu zen beste dei bat, bai Urdaibaitik, Bai. eta izen zen, Joseba Fernandez editxu bosten, da, bueno, talde potente bat dengo bela, eta hori, patroia jungo banitzen eurekin, eta hartu nahan erabakize, aurra hartu nahan nire biziko erabakize. Izen zala, egon nintzen lanien fabrikan 12 urte hori laga, Bai. ikasten hasi, eta hartu naha zen... Ikasten hasi mendirako, Bai. eta buru belarri arraunian jarri zinan. Hori da. Eta hasi nintzen, arraunin nina zen hor beste bi urte, bai Urdaibaikin, 2018, 2019, gero ja, deustora ju nintzen arreze batera, eta azken urtekin eman bakaikun. Justo Jose Luisekin, kortakin eman azken Azkenean urte mordua, egin ditu, bai. Eta... Tapenakin utzie, gehoain faltan botatzen degoi, edo... Bai, egia esan, azken indik arraune barrun darut, ezta? Bai, egon nintzela temporada bat, ez nabalaz jarraitu ez ezer eitzen, horrek geldi egon nintzen urtitan, baina onja dauen nivela eta lagunek ordekotez, azkanin taldeki asko pasagotez, batzuk hor jarraitzen da, irabazten gainera, eta egitezan, hori ordeko zu, ez? Bai, gainen deko. Pike esan hori, eta, barruan dakaken gogori pikian sartzeko, ez da? Bai. Era nivela itxela da, orduan, guztoku da ikusti, ez? Bandabizen... Gorenian ibiliaiz, eta hori barruan eamate betiako, dudik gabe. Bueno, hori, inberdeken adek bertan sartu, bale? Eta azukre pixka botako jo, goiakada, hola, ehar bat, eta geho, ez nia erdila, eta ez ne gaina dana botako jo. Gio ikusiko dugu oso potolo balimado, ez ne pixka gehiago botako jo. Eta hemen ikusi ezue, dakau irugi jarra jain da. Tipulai, jarri jotemen sardezka bat, koipiak areak ajuteko. Zeratikan, hola ez du nahi hainbeste koipe botako gitartekoan. Baina hemen dakau koipia, dakau irugi jarran... Jarraitxukot, ez? Bai, jarraitu. Dakau irugi jarrakin indeun zukua, eta hemen ingoetena da, temperatura ematen nahi naiz, eta ingoitutena dako ogillak orpezkan pixka tostatu. Hoi, guk irugi jarra etxian iten donian, beti ogilla handikan pasabi hartu. Iretxian ez aldeko gertatzen. Joder, hori da bizi, beha. Bizio de harra. Erregimen malin bazabete, igual ez untatu. Vale, eta beste gabe, ia dena inda dakau. Hau da, noski osoa? Bai, hoi erdilla, eta ez negaina dena. Eta gero oso potolo gehatzen bada, botako jo beste erdilla. Vale. Eta esan bezala, honek ja temperatura hartzen nahi da, emango jau pixkat barrutikan eta pixkat kanpotikan, kurruzkari gelditzeko. Eta hau esan da, platertxu hartu, eta txirrik itxarraka, montaia egiten jun. Vale, ondo itxialdekoi, buelta man bertzi guta. Bai, buelta maiokik, lau puntxetan sartu, bera, eta ez inobe.
bikain. Eman, utzi hor. Utziko debur, pare bat minutu. Hau, listo, agonia. Ni uste ondo da hola, ez dula, ez nebe gehiago bihar. Hau, ben utziko, berba hau badazpada. Hau, gehatuko jat. Vale, nahiko eskandalo diteuta. Ni uste segituan gainak xamurra, zeon puntxuan, zeon bangua, Gio emango jo bukaeran beste golpetxo bat bihar badu, eta listo. Bueno, eta zein izan dia arrauneko lorpenik, haundillenak, hola... Ez dakit, egun politak eukiko dituko markatuta. Bai, bueno, liga batzuk iraitxe ekotez, irurek urdearekin, bueno, iruriga guztu ditzen dizela, bai, urdearekin, 2004 aizperren urtie, hor gazte nintzela, baina, bueno, Oliako estropa bat enagan jolastu, bueno, asko ikasi nagan, ez? Lehen zautzuten moduen. Eukidok izton zubertie, egitezan patroi osonakin ibigina zela, asko ikasi eurekin, eta bueno, gero urrengo izan zen 2010 urtie, bai? Gero 2000 hor beste liga bat, Kontxa bebai irabazi gendun, 2011an, Kontxa, da gero 2018 nizan beste urte polit bat, liga eta Kontxa, bueno, ginen hor zerbanakin rifirrafe bat, eta azkenien egitezan ez dakizetan geratu zen, bertan ez tozkoen guri, ez dugu bandere ukastindu, ez? Gero esan behen, juiz izunten makin eta guretzako junzala arrozia, baina, bueno, Onak ingeatu zinaten barruan. Da politxenak endu inoskoen, zala porture sartu, hor porture sartu, hor ospatu. Horak ahi, hor, bai. Bueno, egin izan hori, eta gero, azken urtina bala kaikukin, Jose Luisekin entrenadore, RC batetik, goi mailara igoteko, hori playoffa irabazien gendun, da, bueno, sartu ginen lehenengo mailan barriro. Bueno, hemen gauzatxo bat inbiardet, Inbiardetena da, oiazkoak harri, izoz gaiutikan. Eta hemen markatu, vuelta emango jau, vale? Beitu nola ni joan, montaia iten, hemen inbiardeuna da, gainuntzeko osagaia jarri, baina nahetena da, aurrena, markatutakoa jarri, eta geho gainean berriro gazta pixka jarri. Hemen guain ingo deuna da, beitu, Jarriko dugu, beitu, koipia nola atea zaion. Beti, batzut, badao iragaztia, baina pixkat maldan jartzen badeu, bagizue, olioa berak ajuteala. Hemen jarriko deuna da tipulare, bai? Horrela, Aki mostue Juliana nau, tipula, platerazko prestatzea ditu mendira jute izenian, ose tokatzea zaik prestatzia. Mendirako, ez pentsa, askorik, errezena, mendirako hemen ibiltzeko sandwich batzuk eta frutu lehor batzuk. Bai, Bai, eta gero, bueno, hain ja goi mendiletan epalen da, bueno, azkanin goz askorik ez duzu egitzen. Segun salturatik gora, sabes, justu ejaten eta normalin arroza. Arroza. Arroza gutako gila bezala, ez da? Hori da. Alde guztitatik. Bai. Beitu, hementxe karri die. Oso ondo. Beitu, hemen dakat, gogor-gorra, eta berzemuz mosten deten hau, Vale, gu normalian hau iten deuna da lan tokian, horrela izoztu, eta gero, makinakin, eta makinak horta horakin ja fin-fina mosten dezu. Baina, bueno, nik usten dut honekin, ondo ateako zaigula. Labanakin saiatuko naiz, eta ni usten dut ondo gehatuko dala. Vale, ingo deuna da, bertatik atera, horrela jarri, oso ondo, vale, hau listo, hau ere bai, eta guain, inbiartena, nik uste papel pixkat hartuko, zeratik amestea, dana zikinduko naiz. Papel pixkat hartu, ondo eusteko hori, vale, hemendikan helduko jot, eta hasiko gea mosten, aldeun finena, hola, xerra finak, horretzen, eta segertatzea, oiazkoa biun-biuna da honian, kostaitea xerra fina mostia. Eta hola, izoztuta da honian, triki, bikain ateatzea xerrak. Eta esan dagoen, jo, eusoztuta prejituko zu, baina hain fina da, ez da hola kuidoikan. Olioa bero jarriko deu, golpe txiki bat emango jau, eta ikusiko zuen, prejituko dia, minutu batian. Eta, bale, botako eto honea, betu ja bero dakatela, botako eto olioa, bale, botako deu, hau ere bai bertara, bale, hau listo, urrengo gitartekoa zat bat ingo deu, guain, telebiztan akusteko, gero bestia ingo jau bilo jateko, bale? Venga, inbiarretena hemen, maionesa eman, beste aldian, bale? Honi, tope eman berdio, zeatik amakizue, hotza da honian, botatzezu, eta sartaiare ostu itea. Hoi, normala izatea. Bale, hau listo, oso ondo,
Beitu, inbiar deuna da hemen, ogitartekoan, maionesa, goiadaka, earba jarri, esan dugu xamurra nahi deula, ez da ogitartekoa. Vale, horrela sedakau, prest, oso ondo. Eta hone izan dugu beste golpetxo bat emango jola, 1, 2, 3, 4, 5, 10. Vale, nahikoa. Oso ondo, aterako deu. Nia, eta horrea botatzen duen bitartian, hoi askua bere puntu hartuko. Iepa. Buah, ze gauza hona, Potxolito da, baina horrela zeutziko dugu ze krematxo. Buah! Ea raindiuk gaurkoan bai. Vale, hoi listo. Hoi askoa esan dizutena, minutu batian. Markatu zaigu. Horrela botako deu. Buah, izeitxura hoi asko honek, Espezia asko jate aldan, zean. Mendillan. Bueno, ez pentsau. Lehen esan dezu ez dela jambiar, baina adidez, xerpak eta berek oso espeziatuta. Bateitu gauzak, ez da? Xerpak eta, jaten dabe, euren txili lokal, exagerao. Exagerao, ez da? Bai, lokal txili, bai, jartzen dit. Lokal txili, bueno, behitu hemen lokal irugilarra. Venga, bat, eta bi puxketa, horrela, xe. Eta, inbiar deun bakarra da, horrei txapela jarri. Txak. Ea rain gaurko bai. Hau, hemen jarri. Eta hemen eundoko triskantza gau, baina guantxe beste ogitarteko hain bihar dugu. Hori prometu entzindia gaina, Bueno, horrela, xe. Beste igabe lagunak. Mila esker, horre otegatikan, iri mila esker, jendia jagolkuk emanda gidatzeagatikan menditikan, lur gida, eta beste igabe lagunak. Mila esker horre otegatik, eta gu biharre hemen egongo geha. Aio.